Arratsaldeon, eskerrak eman dizkiogu KN Kulturuneari aretoa usteagatik. Eta, Ateneo Gipuzkoanoko Euskararen Sailak antolatu du ekitaldi hau. Aritz Gorrotxategi poeta donostiarra dugu, Matias Mujika itzultzaileak itzuli duen Homeroren Odisea lana euskerako itzulpenaren eta obraren inguruan hitz egiteko. Aritz Gorrotxategi ezaguna da literatur munduan, bere lanengatik, poesia, narratiba, kazetaritza, itzulpenak landu ditu eta baita telebistako gidoiak ere. Ariaz beste izeneko liburuak kritika saria jaso zuen 2012an, bere azken lana Uda betea da, hemen daukat. Duela urte batzuk Señuelo poema liburu argitaratu zuen gaztelaniaz, Amua euskarazko bertsioaren itzulpena. Balea Zuriako argitaletxe honetako sortzailea da, Felipe Juaristi, Juan Ramon Makuso eta Pello Otxotekorekin batera. Poeta eta lagun hauekin ere poesia eta pentsamendua jardunaldien antolatzailea da. Jaso dituen sarien artean, kritika saria, aipatu dut, Donostia hiria eta Irun saria ere narratibako obra batekin. Eta itzuli dituen idazleen artean Tolstoi, Don DeLillo eta Coetze euskerara, berak euskeratu ditu. Berari hitza eman baino lehen, gaian murgiltzeko oso ondo datorren bere poema bat irakurriko dut. Izena du klasikoak esplikatzen, eta honela dio. Nerabe nintzenetik arazoak izan ditut ibiltzean, oin lauak. Ezagutu ditut barnezolak, zapata bereziak, urgaziz eta gezak betetako ontziak, min handi baten truke ibil nintekeen. Korrika egiteari utzi nion indarrak gorde ahal izateko. Gehiago izan naiz bizikletaz edo igerian ibiltzekoa, oinak zaintze aldera. Duela gutxi jakin dut ez dela oin lauena aspalditik dudan arazoa. Akilesen orpoarena baizik. Gogortua dudala, motzagoa eta hortik oinaze guztia, gorputzaren pisua beharrez den lekuan pilatzen zaidala. Nork esan behar zidan, horren beste maite dudan kontakizun klasiko horren gezi zaharrura hiltzatuko zitzaidala. Zerbait partekatuko nuela Akiles gerlariarekin. Ez noski haren erdi jainko izaera, edo ilezkortasun betierekoa, edo gerrarako zuen trebetasuna. Bakezalea izan bainaiz beti. Ez Zenonen paradoxa, serie infinitu baten batuketa infinitua, non ni izan nintekeen lasai-lasai, dordoka, ark izena eman zion ahulgunea baizik. Pentsatzen jarrita, bide luzea egin du Parisen gezi ark. Eta bide luze horretan sartuko gara orain, zuekin Aritz Gorrotxategi. Mila esker. Mila esker hona etortzeagatik. Deno dakigun bezala, itzulera baten historia da Homeroren Odisea, itzuleren itzulera, itzuleren ama, izokinak iturburura egiten duen bezala, itakara egiten du gizakiaren gogoak. Eta zuekin egotea etxera itzultzea bezalakoa da, ez, neurri handi batean. Lagun arteak etxeak bezalakoak baitira. Odisearen 9. kantuaren hasieran, feaziarren artean dagoela Ulises, honela dio Ulisesek berak. Gauza ederra da zinez halako aedoa entzutea, zeina bozaz baita jainko hurrena. Ez dut uste dagoenik hain gauza atseginik nola ikustea poza herrian zabaldela, eta afaldarrak urrenka jarririk jauregian, ogi haragiz beterik dauden mahaien aurrean, aedoaren bozari adi dagozkiola.
isurtzaileak ardoa krateratik atera eta kopetan isurtzen dioten bitartean. Hori iruditzen zait nere gogoan ederrena. Aedoa, lagun artea, ogi haragia eta ardoa. Horra Ulisesi ederrena iruditzen zaiona. Ez da ahaztu behar garai hartan gatzarekin ontzen zutela janaria, eta gatza zibilizazioaren seinale zela. Itsasotik hartutako gatzarekin hasi zen dena. Eta jainkoen doaintzat zuten greziarrek. Ogia eta gatza partekatu, esaten dute oraindik gaur egungo Grezian. Nolanahi ere, Iliadaren epikatik urruntzen da Ulises arestiko adierazpen horrekin, baina ez dago harekin erabat fidatzerik. Pesoaren poeta hura bezalakoa baita, fingidorea, eta gai da benetan sentitzen duen mina antzesteko. Mozorroak ere erabiltzen ditu, beraz zer nebili. Zerbaitegatik deitzen diote asmotsua, edo txita argia, baita hiri urratzailea ere. Berari bururatu zitzaio zaldiaren eta soldaduen amarrua Troian sartu alizateko. Baina itzul gaitezen mai honetara eta faltiarren artera. Haiek bezalakoa baikara neurri handi batean, lagun arte bat. Hemen ez dago ogirik edo ardorik, ez da aedorik ere. Baina haren ordezkoa izaten saiatuko naiz gaur, ordu betez behintzat, zuen baimenarekin. Eta Atenearen baimenarekin ere, izan ere augurioak ez dira txarrak, kontrakoa baizik. Ateneoak antolatutako hitzaldia izan da, itzuleran zehar Ulisesek lagun izan zuen Atenea jainkosa ere, lagun izango dudalakoan nago. Ilezkortasunari uko egin zion Ulisesek Itakara itzultzeko. Nik ez dizuet horren beste eskatuko. Ordu betez, Odiseari buruz jardutea baino ez. Eta gero bakoitza bere etxera eta kontuz ez galdu bidean. 1985 aita oraindiak Odisearen hitzlauzko bertsio bat ondu zuen, bizkaitarrez. 2007an berriz, gazteagoentzat egokitutako prosasko bertsioa moldatu zuen Juan Cruz Igerabidek. Ia 3000 urte geroago heldu zaigu Odisearen euskerazko bertsioa neurtitzetan, hizkera klasikoaren eta doinu modernoagoen artean zamalka, ardo koloreko pontuan nabigatzen. Zer kanta eta zer ospatu eman digu Matias Mujika itzultzailearen aleginak. Lan bat hizkuntza batetik bestera ekartzea ere bidaia moduko bada, edo bidaia asko. Eta haranon hizkuntzak ekartzeari itzulpen esaten diogun. Ulises eta itzulpengintza ezpal berekoak edo bidaideak balira bezala, ziklikoak edo ziklopeen kastakoak. Horra beste antzekotasun bat, bidaide hitza, alegia, bidaia bera partekatzen dutenak. Odiseak bi historia nagusi kontatzen ditu. Ulisesen itzulera etxera eta itsasoaren gauza harrigarriak eta arriskuak. Etxera itzultzearen atzetik erbestearen ideia dago. Gure benetako etxea iraganean dago, edo haurtzaroan, edo zeruan, edo beste leku batean, edo gu ez gaude inoiz etxean, baina ara heldu nahi dugu. Kafkaren lur neurtzaileak edo agrimensoreak gaztelura heldu nahi zuen bezala. Etxea benetakoa izan daiteke edo kontzeptu bat, ideal bat, kimera bat, gure benetako nortasuna ezagutzeko beharrezkoa. Adarrak bezain beste urrun gaitezke lurpeko sustraietatik, baina sustraigabe nekez iraun dezakete adarrek airean zintzilik. Odisean, Iliadan ez bezala, itsasoaren lilura sentitzen dugu hurbil-hurbiletik. Iliada poema lurtarra da, hitzaren zentzu fisiko eta ukigarrian, Odisea aldiz itsastarra. Gatza eta ardoa dario haizeari. Iliadan koleraren mende gaude, Odisean aldiz haizearen eta ostalarien eskuzabaltasunaren mende. Denbora ematen badigu gero, konparatuko ditugu biak. Itzulanaren gaia interesgarria egiteko, Homerok abentura eta pasadizo ugari gehitu zizkion bere narrazioari, eta guk nabigatzailearen arrastoari jarraitzen diogu atseginez. Ondoko literatura guztiak edanduaren gandik. Ia denetarik dago Iliadan eta Odisean. Abentura, memoria, nostalgia, mendekua, drama, mozorroak, misterioa, sufrimendua, poza, izaki fantastikoak,
maitasuna, antzerkia, musika, indarkeria. Akaso, umorea da, Homeroren lanek faltan eduki dezaketen gauza bakarra. Baina ez zaio ironiarik falta, batez ere, darabiltzan mozorro eta amarruen bidez. Eta horien guztien gainetik, edo horiek guztiak maisuki laguntzen, poesiaren edertasuna dago, irudien eta kadentziaren oihartzuna. Gainera nahiko modu berezi eta iraultzailean hasten da Odiseako kontakizuna. Ez dugu Ulisesen berririk hasieran. Haren seme Telemako, zeinak izenak esan nahi duen borrokatik urrun, haren seme Telemako da aitaren albisten bila doana, bizirik ala hilik ote dagoen jakiteko. Horra Homeroren originaltasuna. Hori gutxi balitz, unkitu egiten da Feaziarren jauregian, Aedoa, Troiari buruzko gerrari buruz entzutean, eta errelebo hartzen dio. Homero etengabe ari da literatur baliabideak asmatzen eta erabiltzen, beti ere kontakizunaren bizitasunaren eta beraztasunaren mesedetan. Bazegon gauza bat esate zara Kijoteari buruz, eta da, Kijotaren bukaeran, Kijotaren santxifikazio bat zegoela eta Santxoren kijotizazio bat. Nolait, bi personajek ibilbidearen amaieran batak bestearen papera hartzen ez ote duen. Eta Iliadan eta Odisean antzeko zerbait gertatzen da. Iliada gerraren eta koleraren poema da, baina azken kantuan Priamo eta Akiles elkartzen direnean errukia da nagusi, ez? Akilesek Hektor hildu eta Priamo eskutuan jainkoen laguntzerekin iristen da Akilesen kanpamentura. Eta erregutu egiten dio mesedez semearen gorpua itzultzeko. Eta momentu horretan Akiles konturatzen da bere ere ez dela bere etxera itzuliko, ez duela bere aita ikusiko. Eta unkitu egiten da Hektorren aitaren erreguaren aurrean. Eta beraz, neurri horretan, Iliada hasten da eta ia bukaeraraino gerra oihartzun ez betea dago, baina bukatu egiten da errukiaren bidetik. Odisean arrebez gertatzen da. Odisean ez dago hainbesteko borrokarik, naiz badauden. Nahiko suabe esango genuke dijoa Ulises, bere gezur, bere amarru, bere trukuen artean, baina bukaera aldera iristen denean, nolabait Iliadara itzultzen da. Jauregira itzuli eta bere emazte Penelope tentatzen ari diren senargaiak hiltzeko aukera duenean, benetan gupida gabe eta odolgozez jokatzen du, Iliadara itzuliko balitz bezala. Beraz, badaude hor bi historietan halako koleratik errukira, eta Odisean esan dezakegu errukitik edo amarrutik kolerara egiten duela bide, ez? Naiz eta gero Odisearen bukaeran Deus ex machina bezala agertzen den Atenea eta animoak baretzen dituen, baina deigarria da nola maila hori edo gradazio hori badago. Bortizkeriatik, indarkeriatik empatiara eta amarrutik kolerara. Sekulako hitzaldia prestatuan neukan, eta ez dakit dena kontatzeko denbora emango didan, aurrera egin dezadan gauza batzuk saltatzen jungo naiz, eta itzuleraren gaiare jorratu nahi nun, baina hori baino lehen, ipatu dezadaz, hitzaldiarekin topo egin dudan kontzeptu nik uste garrantzitsu bat, nik uste argitu behar dela. Iliadan eta Odisean aedoak aipatzen dira, eta greziar tradizioan ere rapsodak aipatzen dira. Argitu dezagun, aurrera baino lehen, aedoak direla kantariak. Bestek edo tradiziotik hartutako kantak musikaren bidez kantatzen dituzten abeslariak, aedoak. Rapsodek berriz, beraiek asmatzen dituzte beraien kanta. Rapsodak esango genuke kantautorearen figuratik hurbilago daude. Eta normalean ez zuten musika bidez laguntzen beraien rezitazioa baizik eta makulu batekin, erritmoa markatzeko. Iliadan eta Odisean, batez ere Odisean, aedoak aipatzen dira, alegia sortzaile ez diren abeslari edo interprete horiek. Eta igual badakidalako Iñakik aipatu zira pixkat Homeroren egiletzaren auziaren inguruan sartzeko oine izan daitekelako, esan dezagun urte askoan iaia 17. Mendera arte, pentsatu izan da Homero izeneko
poeta benetan moderno berritzaile eta ikaragarri batek idatzi zituela Iliada eta Odisea. Eta esate den bezala, uste hori oso zabaldua egonda, baina pixkanaka ere zalantzak hasi ziren. Azken batean, Homerori buruz dakiguna da hutsaren hurrena. Eta arkeologiak eta bestelako ikerkuntzek eman diguten informazioa gora bera, egia esan, Homerori egotzi zitzaion Iliada eta Odisearen egiletza, baina Homerori buruzko daturik ere ez dago. Eta badira Greziako zenbait tokik errebindikatzen dutenak Homero bertakoa dela, baina funtsian ez dakagu ezer. Dakigun bakarra da, batez ere ikerketei esker, Kristorreko 8. mende inguruan idatziak izango zirela Iliada eta Odisea. Kalkulatzen dute Iliada lehenago idatzia izan zela, Odisea baino lehen. Eta egia da, eta honetaz ere gero, segurora izango dugu hitz egiteko tarterik, oso bestelako poemak dira Iliada eta Odisea. Esan dudan bezala, Iliada koleraren poema da, eta Odisea, ia esango nuke hori, diplomazia moduko bat nagusitzen da. Iliadan mundu mizenikoa kontatzen da, jauregiak, ohorea eta gizakien gauzarik handiena borrokan hiltzea da, eta derrepente egile berak Odisea idazten du. Liburu bat non Iliadan, mozorroz eta amarruz jokatzen zuen Ulises zegoen, baina Ulises hori oso ausarta zen, eta borrokarako beti gertu, eta Odisean berriz ikusten dugu, balako Odiseo, borroka saiesten duen personaje bat, ez dago hainbeste borrokarik, jainkoak ere iaia desagertu dira, Ateneak kenduta, bi mundu ikuspegi oso diferente dira. Eta behar bada horrek ere, kritikoen artean eta ikerlarien artean ere arrakalak sortu zituen, eta hortik ere datoz Homeroren egiletza zalantzan jartzen dituzten zenbait teoria. Zalantzarik gabe, harrigarria da, Iliadaren ia 16.000 bertsoak, edo Odisearen 12.000-tik gorakoak, kantatzeko gaizen pertsona baten sormen eta oroimen gaitasuna. Olerkiaren luzerak errezeloak pizitzaken egiletzaren inguruan, baina ez zen horrela izan. Adituek ikusten zuten bazirela inkoherentziak bi poemen ekintzetan, hilik zegoen gerlari bat berriro agertzen da bizirik aurrerago, esate baterako Ajax eta Eneas aurrez aurre daudenean ordu arte Akeoen alde izandako Poseidon jainkoak Troiarren alde egiten du, era berean Iliadaren 10. atala geroago txertatutzat jotzen zuten aintzinatetik, baina kontraesan horietatik inork ez zuen ondorioztatu egilea Homero etzerik. Akaso jatorri ezberdineko piezak landu eta josi zituela. 17. mendetik aurrera, Homerok planteatzen zituen arazoak auzi homerikoa deiturikoan gauzatu ziren. 1616an, disertazion sur la Iliad lanean, François de Lino Binakeko abadeak esan zuen Homerori egotzitako bi poema handiak jatorri desberdineko lanen muntaketaren emaitza zirela. Eta horrek azaltzen zituela ordu arteko inkongruentzia ugariak, estilo desberdintasuna eta aldaera desberdinak. 1779an, Aristarkoaren zeilu kritikoak zituen eskuizkribu bizantziar bat topatu zuten. 1784an, eskuizkribu hori oinarri hartuta, Friedrich August Wolffek, Prolegomena izeneko liburuan, zalantzan jarri zuen egiletza bakarraren teoria, eta egile edo berregile bat baino gehiago zeudela adierazi zuen. Eztabaidak luze jarraitu zuen, ulertzekoa denez, Homero egile asko zirela pentsatze hutsak bertigo eragiten zuen. 20. mendearen hasieran, Milman Parry estatu batuarrak Balkanetako ohiko ahozko tradizio epikoa ikertu eta fonografo bidez grabatu zuen. Ez dakit ezagutzen duzuen Ismael Kadararen H2 Sierra novela, H2 Sierra novela hori oinarrituta dago Milman Parryren ikerketetan. Novelak kontatzen digu batetik, hain zuzen ere, hango oraindik bizirik dauden aedoan ahotsak grabatzera doazen bi ikerlarien bizitza, eta era berean novelan sortzen delako espioi trama absurdo bat, garaiko Albaniaren testuinguruaren gainean jartzen diguna, ez?
Bueno, Milman Parryk bere ikerketa egin zuen, eta Kadararen beraren liburuak kontatzen da, jarraitu zituzten orduan geratzen ziren aedoak, eta ikertu zituzten abesten zuten bakoitzean zenbat aldatzen zen abesten zuten kantura. Eta ikusi zuen rapsodak alfabetatu gabeak izan zitezkela. Baina haien gaitasun poetiko mnemotekniko ikaragarriari esker, gai izan zitezkela milaka bertsoko poema epikoak sortzeko eta moldatzeko. Alegia, Homero egile bakartzat jo dezakegula behar bada, baina aldez aurretik beste batzuek landutako pasarteak elkartu zituela agian. Erudizio homerikoaren Darwin deitu zioten Parryri, jainko bat tximu bihurtu zuen gizon alegia. Baina esan daiteke gehiago zela Homeroren Gogen edo Stravinskia. Esan daiteke alegia tradizio klasikoak ikusten jakin ez zuen edertasun moduko bat aurkitu zuela, eta Parryrentzat Afrikako totem bat edo Polinesiako maskara bat bezain ederra izan zitekeela Homero. Gaur egun auzia erdi itxita dagoela esan daiteke, gehienek egile bakartzat jotzen dute Homero, gehiago bildumagiletzat, baina badira oraindik Wolfen hipotesiari eusten diotenak ere. Borgesek berriz honela konpontzen zuen auzia. Esaten zuen Homero edo Homeroitzak izendatzen duen greziar mordoa. Beraz, Borges ikasoengo bagenio, ondorioztatuko genuke, Homero azkenean tradizio baten, esako genuke, sintesia edo laburpena izan zela gehiago egile genial bakar bat baino, ez? Nolanahi ere, Homeroren auzia ez da egiletza individualean edo kolektiboan amaitzen, izan badelako ere haren sexu generoa bera auzita jartzen duen egilerik. Hain zuzen ere, 18. mendean, Richard Bentleyk esan zuen, Iliadak gizonentzat idatzi zituela Homerok, eta Odiseak berriz emakumeentzat. Viktoriar garaian, Samuel Butler idazleak argudiatu zuen Odisearen egilea emakume bat izan zitekeela. Siziliako Trapani hiriko neska bat, akaso. Emakumeak zehaztasun ikaragarriz deskribatzen dituelako eta haiekiko empatia berezia sentitzen duelako. Eta egia da, lehen esan dudan bezala edo lehen esan dudanaren ildotik, Odisean agertzen diren gauza batzuk pentsa ezina dira Iliadan. Iliadan gogora ekartzen bazute, emakumeek presentzia duten momentu bakarrenetako bat, Hektorren emaztea eta Hektorren semea dauden momentua da, baino emakumeek ez dute esaguruke nortasun berezkorik, Briseida esklabu bada, eta aldiz Odisean, Penelope dakagu Zirtze, dakagu Nausika, dakagu Kalipso, zerbitzari asko emakumezkoa dira, Euriklea, kasu honetan, inudeak ere pixu berezia du. Hipotesiaren eremuan ari gara, baina egia da bi testuetan, bi poemetan emakumeen presentzia oso diferentea dela. Eta Zirtze bat Iliadan, ia esango genuke pentsa ezina dela. Zirtze bezalako emakume bat bakarrik uharte batean, Kalbiso bezalako personaje bat, ia pentsa ezina dira. Hain zuzen ere, Robert Gravesek, Jo Claudio novela historikoa idazteagatik batez ere ezagun bihurtu zen idazle eta poeta, baina hainbat saiakera eta greziar munduari buruzko ikerketa ere baditu. Robert Gravesek hain zuzen, behar bada Butlerren eskularrua hartuta, idatzi zuen novela eder bat, La hija de Homero izenekoa, Edasa argitaletxean dago, eta liburu horretan planteatzen duena, Homeroren alabanda, poema epikoaren benetako egilea Nausika izan zitekeela. Hain zuzen ere, Ulises Feaziarren kostaldera iristen denean, nolabait lehenbiziko harrera egiten dion pertsonaia, ez, Nausika. Baina esandakoa, hipotesiaren eta espekulazioaren munduan ari gara. Gero ez atera hemendik esatenaz, Aritzek esan du espekulazioaren munduan. Oso zaila da zer frogatzea esandakoagatik, ez dagoelako frogarik. Baina esango genuke, testuari erreparatzen badiogu eta literaturari heltzen badiogu, egia da oso digarri egiten dela Iliadaren eta Odisearen artean dagoen, esango genuke mundu ikuskera ezberdin hori.
aditu batzuek justifikatu dute esanez, Iliada gaztetan idatzitako testua dela, eta Odisea helduaroan. Bueno, izan liteke, ez? Izan liteke, baina egia da, bueno, ez? Esan dako, ez? Oso diferentea da, ez? Oso Iliada bortizkeriaz eta arrokeriaz beteta dago, eta badago detaile bat Odisean, hain zuzen ere, Feaziarren lurraldera iristen denean Ulises, Ateneak aholku bat ez aholku asko ematen dizkio, baina aholku horietako bat da, irabazi dezela Feaziarren erreginaren bihotza, Areteren bihotza. Eta hori pentsezina da, Iliada, nola esango lioke jainko batek gerlari bati joateko eta erreginaren bihotza zentzuenian, bihotza alegia bere gogoa irabazteko, hori pentsezina da Iliadan. Iliadan ez duket ez da planteatuko nola jungo naiz, erregaren gana jungo naiz. Eta hemen Ateneak sotiltasunan izaten dio, jun Areteren gana eta haren bihotza, haren gogoa irabazten badezu, hemendik honik ateratzeko aukerak izango dituzu. Beraz, bi mundu edo bi ikuskera oso diferenteren aurrean gaude. Ez? Bi mundu erakusten dituzte esan bezala, gerlarien ohorea da nagusi, Iliadan esaten genuen bezala, eta Ulises ez da tipo bat ere zaberoke simpatikoa, ez da zen, ze tipo Ulises gaurko hitzaren adierarik bigunenean ere zaberoke kabroi hutsa dela, kabroi batek bezala jokatzen du, etxera itzuli nahi du, eta emaztea maite du, baina bueno, bidean beste norbaitekin ere oheratzen bada, ez du erruza mandirik. Engainotin behar badu norbait gezurra esan behar badu, jainkoak ere engainatu behar baditu, ez du ere moral edo etika problema handirik. Baina behar bada horrek ere egiten du gugandik hurbilago, edo jartzen du gugandik hurbilago. Nolabait esan, Iliadako Akiles iruditzen zaigu ia gezurretako eroi bat, hain perfektu, hain indartsua, hain, eta Ulises berriz iruditzen zaigu hain hurbila, hain gezurtia, gauza honenen kapaz, gauza handiak eta onak egiteko gai. Eta era berean, esango nuke, amarrukeriak, baltzurkeriak eta itxusikeriak egiteko gai ere. Askoz humanoagoa da Akiles baino. Iliadako pertsonaiak pieza batekoa dira. Eta Ulisesek berriz erpina asko ditu, ezpala asko, zalantza, argi ilunak. Behar bada horregatik, esango nuke, bide luzeagoa egin duela, ez? Ulisesek. Beste detaile bat oso deigarria ez dakiko goratzen dezuten, eta niri oso modernoa iruditzen zait, Kristo horreko 8. mendean, testu batean, pertsonai bat gaur egungo infernura orduko Hadesera jetxiaraztea. Dakizuten bezala, Ulises Hadesera jaisten da, al momento sonkuigarria bizi ditu, bere ama ikusten duelako, artean jakin gabe bere ama hila zela, eta hor badago eszena bat, Iliada eta Odisearen arteko inkongurrentziak eta mundu ikuskerak oso ondo definitzen dituenak. Momentu batean Ulisesek Akilesekin topo egiten du. Eta gogoratzen bazute, Akilesek hilezkortasuna aukeratu zuen. Zeberak bazekien Troian jarraitzen zuen bitartean eta borrokan jarraitu bitartean, heriotza izango zuela amaieran. Handik ihes egin izan balu, bizirik irango zuen eta bizirik irango zuen denbora asko. Baina nahiago izan zuen kondaira, nahiago izan zuen borrokan hil eta ospe handia hartzea. Eta Odisean, egile berak, Homerok, jartzen dituenean aurrez aurre Ulises eta Akiles, ara non Akilesek esaten dion, aitortzen dion, Ulisesi nahiago lukela lurreko zeharik, langilerik zistrinenaren morro izan, ez? Okerragoa dela hilik egotea, ez? Alegia esanaz, ez dakigu esan nahi duena da erratu egintzan, edo baina nolabait ulertzera ematen digu erratu egintzala. Eta hilezkortasuna eta kondaira eta bar, ez zela hainbesteko sari gero Hadesean bizitza guztia pasatzeko. Beraz, hor badago ere beste pasarte bat oso deigarria, eta Ulises jartzen digu Hadesen, esanet, gaur egun, ez dakit, zombiak eta olakoak ikusten ditugu, baina niri oso deigarri iruditzen zait, Kristo horreko 8. mendean, pertsonai bat Hadesera eramatea, ez? Hadesera eta hildakoekin hitz egitea.
Olako gauzez beteta dago Odisea, gero denbora badegu hitz egingo dugu. Natorren berriz pixkat Samuel Butlerrek planteatzen zuen tesi horretara. Jarrera, esan bezala, desberdina da bi obretan, ez? Iliadan adibidez, jainkoek presentzia handia dute. Protagonista dira gizakiekin batera. Borrokan egiten dute, zaurituak dira, gizakiek ere zauritzen dituzte. Hor daude, eta beraien ahotsa, beraien gorabeherak, beraien arteko liskarrak ere ikusten ditugu. Odisean iaia desagertu egiten dira jainkoak. Agertu egiten dira hasieran, nolabait azalpen modura, eta jainkoek esaten digute, edo hobeto esan, jainkoen bidez dakigu, Ulises, zein 10 urtez egon zen borrokan Troian eta 10 urtez etxera bidean, Polifemo izeneko ziklopea zaurituta gero Poseidonen ira bereganatu eta madarikazio bat jaso zuela eta horregatik atzeratzen ari dira bere etxerako itzultzea. Eta jainkoei esker dakigu Poseidon momentu horretan ez dagonez, unkitu edo urrikaldu egiten dira eta baimena ematen diote nolabait Ulisesi itzultzeko. Baina gero ez dira berriz agertzen. Bakarrik Atenea agertzen da, mezulari gisa beste jainkoren bat, baina desagertu egiten dira jainkoak. Ez dakit, neurri baten esan daiteke pixkat, Epikurok mende askoz geroago eman zuen azalpena betetzen dutela Odisean. Alegia jainkoak hor daude, baina gutaz ezaxola bizi dira, nahiko ezaxola. Deigarria da hori, hain zuzen ere, Iliadan protagonista zirenean, ez? Nabarmentzekoa da, lehen esan dudan bezala, emakumeen presentzia, esan deguna, Penelope, Kalipso, Nausika, Zirtze, denak profil eta nortasun propio eta bereiziarekin, Iliadan ez bezala. Esate baterako beste adibide bat, 7. liburuan, 75. bertsotik aurrera, Ateneak esaten dio Odiseari, lehen aipatu zuena ez, areteren onberatasuna lortzeko. Beste pasarte deigarri bat, Telemako eta Peneloparen konplizitatea lehenengo liburuan. Badago pasarte bat, aitortzen diona Penelopek Tenelamakori, eta esaten dio hitza gizonen kontua dela. Besteen aurrean ari da. Eta badirudi aitorpen gaur egun esango duke, iaia matxista dela, ez? Penelopek esaten du besteen aurrean hitza gizonena dela, eta beraz berari dagokiola beste esparru bat, ez? Baina nire iruditzen zait pixkat Ulisesen espalekoa direla, eta antzerkia egiten ari direla. Eta Odisean badagoela Hamleten antzeko zerbait. Hori esaten ari da Penelope besteak aurrean daudelako. Eta nolabait Telemak hori aitortu nahi diolako besteen aurrean halako figura eta autoridade bat. Baina gero Telemako eta Peneloperen arteko harremanan ikusten dugu ez dagoela maila hori. Ama eta seme-alaba baten arteko harremana da. Baina, bestei begira, nolabait, ze horiek ez, zaindu egin nahi ditu Penelopek, eta niri iruditzen zaibaitzat gehiago dela, hori ez, itxura gordetze hori, eta aitortze hori, baina benetan, bien arteko harremana oso, seguruke askoz ere, hurbilagoa dela, ez? Bueno, sartuko naiz beste Iliada eta Odisea zaleen arteako lehia ere aipatu nahi nuen, hain zuzen ere mundua bita banatzen delako. Badaude Iliada zaleak eta badaude Odisea zaleak, edo Iliada zaleagoak eta Odisea zaleagoak. Poema homerikoari eskainitako azterketan, Geoffrey Stephen Kirkek honako hau dio. Odisea osoak ez du lortzen Iliadaren efektu monumentala. Horren arrazoia da hein handi batean, gai nagusia ez dela hain unibertsala eta tragikoa. Iliada borroka handi baten kronika da. Odisea berriz, itzulera baten istorioa. Unibertsaltasunari dagokionez, egia da gerraren gaia unibertsala dela. Gerran bizitza jartzen da jokuan, eta askotan amore ematen du heriotzaren aurrean. Bidegurutze horren garrantzi filosofikoa aintzat hartzeko modukoa da. Gerra errealitatearen azken funtsa izan daiteke, eta hala hartua izan da aitzinatik. Heraklito dugu horren adibide nagusienetako bat, aurkarien arteko konkordantziaz hitz egin zuen, aurkarien arteko nortasunaz. Baina Heraklitok esan zuen ere, inork ezin duela ibai bera bi aldiz zeharkatu.
Gizakia eta ura ez baitira berdinak izango. Gauzen isuriaz ari zen, Efeson jaiotakoa, baina baita itzuleraz ere neurri handi batean. Gai unibertsala baita itzulera, eta itzuleraren sabelean ezkutatuta etor daiteke tragedia. Itzultzeko etorrira saiakeran, Felipe Juaristik, hemen dagoen Felipe Juaristik, Borgesen esaldi bat dakar izpidera pasarte batean. Egile argentinarraren esanetan, ahazmena ez den gauza bakarra da. Eta Juaristik oroimena jartzen du maila berean. Ahazmenaren baitan sartzen da oroimena. Ulises, daramatzan orbainengatik egiten zaie guztiei ezagun. Bere identitatearen aztarna zauriak dira. Ez dira inoiz ezabatuko. Gehiegizko ahazmena hilgarria da. Eta itakara itzultzen den Ulises, ez da joan zen bera. Ez da ibilaldi bera ere. Hain da horrela, non etxean sartzeko eskale baten itxura hartu behar baitu. Nahita ez, itzultzen den Ulises hori beste norbait delako. Esan bezala ez dira alferrik pasa 20 urte. Ez da Troiara abiatu zen pertsona bera. 10 urte pasa zituen gerran, esan bezala, eta beste 10 itzulerako aleginean. Hildakoen artetik ere itzuli da, baina ez da itzal bat. Zauriz eta oroimenez beteta dator. Bere poetikaren 24. atalean, Aristotelesek dio, Iliadaren argumentoa arrunta dela. Sufrimenduei buruzko kontakizun bat. Odisea berriz, konplexuagoa da. Nortasunei buruzko kontakizun bat. Behar bada horregatik erabiltzen ditu Odiseatik hartutako adibide gehiago, Aristotelesek, Iliadatik hartutakoak baino. Odisea gaur egungo nobelatik gertuago dago, eta haren iturburua da. Bertsoz idatzita egon arren, nobelagintzaren muina diren 2 osagai biltzen ditu, bilakaera eta gertaerak. Ez dakit hemen Iliada zaleagoa zareten, Odisea zaleagoa, bueno, gero agian izango dugu ere horretaz eztabaidatzeko denborarik. Aintzinako kritikari batek, ohiturazko komedia gisa defenditu zuen Odisea. Itzulera ardatz duen historia horretan, xehetasun psikologikoak eta giza jokamalduaren nabardurak dira nagusi, ez heroikotasuna. Odiseako pertsonaiei denborak eragiten die. Iliadako heroiak aldiz, pieza batekoak dira. Denboraren joanak ez du eraginik haiengan. Iliadaren une gogoangarrienak gerraren beste aldean gertatzen dira, Troiako jauregian eta Akilesen dendan. Hektor eta Andromakaren despedida sarira, izen aipatutakoaz, eta liburuari itxiera ematen dion Akiles eta Priamoren arteko topaketa ezkutuaz. Bi kasu horietan armarik gabe daude pertsonaiak, beren biluztasun oinarrizkoenean. Odisean ez da gizon handirik hiltzen, ez dago heriotza gogoangarririk, ez da jainkoen arteko borrokarik ere. Ulisesen eskifaiakideak hiltzen dira, bai, baina haien heriotzak ez du Hektorren heriotzaren gorentasun lirikorik. Are, Zirtzeren etxeko teilatutik mozkor eginda erori eta hiltzen den Elpenor arraunlari gaztearen heriotzak gehiago du komikotik, tragikotik baino. Eta Ulises etxera heldu eta Peneloperen ezkonbagaiak akabatzen dituenean, gizon doilorrak diren aldetik, sarraski horrek ez gaitu larregi hunkitzen. Izatekotan harritu egiten gaitu horren beste basakeriak, batez ere Ulisesek doilor hoiekin oheratutako neskameak ere hilarazten dituelako. Neurriz kanpokoa iruditzen zaigu eta ez dator oso bat ordu arteko Ulisesen jokamoldearekin. Baina badira Odisean bestelako osagai tragikoak ere. Aedo feaziar batek Ilionen iraurketaren historia kontatzen du, edo beto esan kantatzen du, eta kantu hori entzutean barrutik hausten da Ulises. Eta horri esker ezagutzen dute bestek. Ordura arte gezurretako izen bat erabiltzen baitu, baina Aedoak Troiaren berri ematen duenean hainbeste hunkitzen da negarrez hasten dela eta bertakoak galdezkazte zaizkiola zer duen eta azkenean egia aitortzen du eta norden ere aitortzen du. Eta hori gutxi balitz Hamletek egiten zuen bezala, gogoratu Hamletek bere aitaren heriotza antzezten zuela, Ulisesek bere historia kontatzen du eta nolabait bere bertsioa ezagutzera ematen die beste eta ikusten da oso Aedo eta oso kontalari trebea dela. Beste momentu bat, Euriklea inudeak hasi egin zuen txikitan Ulises, eta bera da
Itakara etortzen denan ezagutzen duen lehena. Mozorrotuta dago, Ateneak, esango genuke, jainkoen magiaren bidez eskale bihurtu eta itxura aldatu duelako, baina Ulisesek txikitan Autolikoren gana, bere aitoraren gana joan, eta eizan zebilela, basurde batek zauri batzuk egizizkion, eta zauri hoien markak oraindik izterrean badauzka. Eta Eurikleak izterrak garbitzen dizkioran eskaleari konturatzen da zauri hoiek ikusita benetan nor den. Euriklea momentu horretan ozer esan nahi du, baina Ulisesek isiltzeko eskatzen dio eta gordetzeko sekretua bestela galdua baita. Jakiten badute Peneloperen atzetik dabiltzen ezkokaiek Ulises iritsi dela, bere plana bertan bera geratuko da, baina momentu hori abiez oso unkigarria da. Oso unkigarria den bezala, Argos zakurra, etxera itzultzen dara ere mozorroz jantzita, eskalez mozorrotuta, Argos bere zakurra ezagutzen du, ezagutzen du alrebez, zakurrak ezagutzen du jabea, eta zarraren zarratia hiltzeko zorian dago, eta hil egiten da Argos zakurra momentu horretan. Momentu hori ere adibidez, momentu horrek ez dauka Iliadaren epikotasunari, baina oso unkigarria da, irakurriari oso unkigarria egiten zaio. Beste momentu bat, Penelopek nola gezurra esaten dien senargaile eta esaten dien iloial bat josiko duela Laertes Ulisesen aitarentzat, eta hor dabil josi egunez eta desjosi gauez. Josi egunez, desjosi gauez. Momentu ere oso berezia da, ari dalako atzeratzen, denbora irabazten, eta unkitu egiten gaitu, azkenean, gezurro hori edo, gezurra baino sinetsi nahi du oraindik senarra itzuliko dela, beste bizitza bat posible dela, lehen gora itzultzea posible dela, eta neurri batean Ulisesen eskolakoa bezala jokatzen du, amarru bat asmatzen du, eta josi eta desjosi dabil, Ulises, esan bezala, eskalez mozorrotuta dator, eta lehenengo momentuan Penelopek ez daki Ulises dela. Eta hor badago oso momentu, nik esango nuke ere, dramatikoki potentea, aurrez aurre daude biak. Ulisesek badaki Penelope aurrean duela, baina bera, mozorroarekin dagonez, eskalez mozorrotuta, Penelopek ez du ezagutzen, nik ez dakit ez duen ezagutzen, edo uler, askotan ez dago garbi ere Homerorekin, ezagutzen duen ez duen ezagutzen, badakien ulertzen duen begiradarekin, garbi dagona da, Ulisesek badakiela, 20 urte pasata aurrean duela Penelope, eta kontenitu egin behar da. Kontenitu egin behar da, zuek pentsa 20 urte emazte ikusi gabe, eta antzerkia egin behar du. Antzerkia egin behar du, eta eutsi egin behar dio tripari, han bertan ez esateko, ni naiz, itzuli naiz, aguantatu behar du, plan bat bete behar du. Momentu hori ere unkigarria, badauzka Ulisesek kontentzio momentu batzuk, benetan, zoragarria direnak. Beste alde batetik ere, beste momentu unkigarri bat, eta beste personaje eder bat, Eumeo urdezaina da. Eumeo urdezaina da, leialtasun handien erakusten diena Homerori, Homerori, barkatu Ulisesi. Urdezain bat da, bere laguntzailerik handien. Hori oso deigarria da, Errege bezala doa, Itakako errege edo jaun bezala doa, eta eskale bezala bueltatzen da. Eta bere lagunik leialenak, urdezainak, eta urdezainaren urrengoak dira. Eta eskale bezala bueltatzen da. Neri iruditzen zaiz, zoragarria bakarrik fabulazio hori. Zergatik ez da itzultzen Ulises bera bezalakoa, edo bere lehengo itxura, batetik 20 urte pasa direlako, eta agian ez diotelako sinetsiko. Eta bestetik ez dakielako zera aurkituko duen. Segurona, bere burua argi eta garbi aurkeztuko balu, bere semearekin egiten saiatzen diren bezala, ez dezaguraztu Telemako hiltzen saiatzen direla senargai horiek, segurona Ulises hiltzen ere saiatuko lirateke. Eta beraz, Ateneak ondo aholkatuta, eskalez, baina ez dator eskalez mozorruta, etor liteke merkatariz, etor liteke aedoz, etor liteke, baina eskalez dator. Eta iruditzen zait, hor neurri handi batean, segurona Homerori buruz ere zerbait esaten digula, Homerok, garai hartan bi rapsoda mota zeuden, bi aedo mota. Batzuk zeuden jauregi batean geratzen zirenak beti, bere jaunaren kantu honak eta gauza honak kantatzen, eta gero baziren errari zebiltzanak. Eta nik uste argi dagoela Homero errari zebiltzan horietakoa zela.
Ze gizakiak deskribatzeko nortasuna, karaktereak azaltzeko duen errestasun eta habilidade hori ez da lortzen jauregi batean bakarrik. Hori nik uste lortzen dela ibiliaren ibiliz, kantatzearen kantatzez, ezagutzearen ezagutzez. Eta Ulises ere ikusten da espal horretakoa dela, hor badagoela, behar bada, Homeroren izakeratik zerbait. Jarrai dezaden Iliada eta Odisearen arteko borroka honekin, eta gogora ekarri nahi dut Alexander Handiak Aristoteles izan zuela irakasle, eta badakigu Iliadaren ale bat gorratzen zuela beti bere burukoaren azpian. Akiles izatearekin amets egin baitzuen, edo amets egiten baitzuen. Alexander Handia etzen Mazedoniara itzuli, agian etzen Itakaren benetako esan nahiaz jabetu, batek daki, baina oso bestelakoa izako zen burukoaren azpian Odisearen ale bat gorde izan balu eta beti itzulelaren dei hori edo jartzun hori buruan kolpeka eduki izan balu, ez? Aurrera ateratzeko baliabide adimentsuagoak topatuko zituen akaso, baina nor daki, agian Odiseoren kastakoa izan balitz, etzuken konkistatu zuenaren erdia ere konkistatuko, eta ondorioz greziar kultura etzegu garaino iritsiko. Pentsatzen hasi zirenak eta behar bada dena pentsatu zutenak greziarrak izan ziren, Borgesek idatzi zuen hori. Eta zera dio beste pasarte batean. Homeroren indarkeriazko eszenak, Faulkner edo Sartreren eszenekin alderatzen baditugu, ikusten da Homerok eszena mota horiek ondo deskribatzen bazekiela. Naiz eta pentsa dezakegun edo badirudien ez zuela gogoko indarkeria. Jende askoren ibilerak gustatzen zitzaizkion. Jateko eta musika entzateko geratzen diren hoien ibilbideak. Zibilizazioa ze gustatzen zitzaiona. Iliada irakurri ondoren, zaila da Homeroren bertsio bakezale honekin bat egitea, baina bururatzen zaidana da Borgesek hori esatean Odiseako Homero izango zuela buruan. Izan ere, Borgesek, jakina denez, nahiago zuen Odisea Iliada baino. Eta heroi heleniar guztien gainetik Odiseo jartzen zuen. 1929an, Simon Weilek ere Iliadari buruzko lan esangoratxo bat kaleratu zuen. Eta ohartu zen, indarrera makurtzeak biktima bihurtzen zituela bai menderatuak, bai menderatzaileak. Hala ere, dio Simone Weilek, indarra eta ospearekin batera mirariak gertatzen dira egunerokoan. Hala nola errukia eta gupida. Eta eramangarriagoa egiten dute zoritxarraren presentzia gure bizitzetan. Poemek gertatutakoaren ankerkeria onartzen dute, baina badakite entzuleek plazerez entzuten dituztela horrelakoak. Ez dago teorizaziorik, ez da kontraesan horren korapilo askatzerik ere, baina hortik ondoriozta dezakegu, ezen poemen edertasuna kontatutakoen horrorearen mendere badaudela. Horre beste kontraesan bat badago. Ez dakit galderarik edo badagoen, edo... Ni bestela, bueno, bukatze aldera edo bai sartu nahi nuen pixka bat, Odisearen eta Iliadaren norait alde poetikoarekin, ez? Pixka bat mitoen rapsoda eta eduen inguruan, ez? Jainkoen eta heroien kondairak memoria historikoaren adierazpen goiztiar bat dira, eta Maria Zambranok zioen adibidez kultura baten kalitatea bere jainkoen araberakoa dela. Iliadaz eta Odiseaz ari garelarik, eta ondoriozan agertzen diren jainkoez eta heroiez, garbi dago antzinako Greziaren kultur ondarea maila handikoa eta itzalduzekoaz dela. Jainkoen gurtzaren atzetik ia beti zegoen iraganari erreferentzia egiten zion azalpen narratiboren bat. Kristo aurreko 5. mendean bizi izan zen Herodotok esan zuen Homerok eta Hesiodok oparitu zietela greziarrei jainkoen ideia. Kondaira haien adierazpena poesia moldean izan zen. Poesiaren bidez iritsi dira guganaino. Neurtitzak berezko erritmoa ematen dio kontakizunari, eta gainera memorizazio lana errazteko balio du. Garai hartako entzuleek ondo ezagutzen zuten, edo ondo ezagutzen zituzten hobeto esan, jainkoen eta heroien arteko istorioiek, eta modu ederrean kontatzea nahi zuten. Deigarria da adibidez,
Iliadan, esate baterako, etzaigo aurrekaririk jartzen. Iliada hasten da Akilesen kolerarekin. Eta Homerok ez digu aipatzen nondik datorren gerra hori, ze momentuta daude, nola heldu diren. Horrek pentsatzera baten gaitu, historiek oso ondo ezagutzen zituztela eta buruz zekizkitela. Eta beraz, ez zegoela berriz gogorarazi beharrik. Odisean bertan ere, ez da historia azten Ulisesekin, azten da Jainkoen batzarrerekin eta Telemakoren bilaketarekin. Eta beraz, baliabide interesgarria da, esan nahi protagonista eskutuan dago iaia 5. atalera arte. Ez dakigu ia ezer berataz, eta berari buruz dakigunean da, berak kantatzen digulako. Beraz, alde horretatik, Homerok baditu gauza, nik uste oso deigarriak, ez? Konstrukzio aldetik ez du kontatzeko beharrik, ez digu kontatzeko, ez digu zehaztasun handiegirik ematen, eta azten da kontatzen berak nahi duen momentutik, intensitate dramatikoa duen momentu horiek aukeratzen ditu, ez? Denok dakigu adibidez, haur txikiak eta behin eta berriz burura etorri zait hau lan hau egiterakoan, haur txikiak ez dira nekatzen historia bera behin eta berriz entzuteaz. Haur txikiei pui bat kontatzen diezu eta horrengoan jasu nekatuta zaudenean berdin da, behaiek berriz entzun nahi dute, eta nahi dute entzun hitz berberekin. Ez dute arreta historiaren argumentuan jartzen hainbeste, baizik eta kontatzeko moduan eta xehetasunetan. Eta nik antzera imaginatu ditut, Kristo aurreko 8. mende hartako eta atzeragoko greziarraiek, neurri handi batean aur baten liluramenduarekin entzuten, imaginatzen ditut, Heraklesen balentriak edo Akilesen garaipenak. Izan ere, aurrek garrantzia handia ematen diote, behin eta berriz itzultzen diren hitz berberei. Aurrak entzuleak direlako irakurleak baino gehiago. Aintzinateko publikoa bezala. Jartzen bagera haien lekuan, historiak ez zituzten gurasoek kontatzen zituen aedoak edo kontatzen zituen rapsodak. Eta beraz, entzuleak ziren. Rapsoda edo aedoiek, esan bezala, itxuak ziren sarritan, eta memorizatzeko eta kontzentratzeko zuten gaitasun handiari esker onik atera zitezken errezitalde luze eta konplexu haietatik. Eta ia bukatze aldera, esango nuke, gaur egun edo behintzat Odiseari buruzari garela, mendebaldeko tradizioa bilan horiekin abiatzen da. Ordura arte, pentsa dezakegunez eta orain aipatu dugun bezala, ahoz transmititzen ziren, ez zegoen testurik, ahoz transmititzen zen jakintza, eta badakigu alaber Platonek errezeloz ikusten zituela poetak, eta are errezelo handiagoz letra idatzia. Iori izenburuko elkarrizketan esan zuen poeten jakinduria maileguan jasotakoa zela. Poetek berek onartzen baitzuten musa zela haien hauetatik hitz egiten zuena, eta poema gehienetan musa inbokatzen zuten hasieran. Hortaz, haien ezagutza bigarren eskukoa zen, mailegatua. Platonek ordu arteko ezagutzaren paradigma irauli nahi zuen eta arrazoia ardigune bihurtu. Eta poetak ziren mito bidezko jakinduriaren transmisore nagusiak. Ahozkotasunari eta letrari idatziari dagokionez, antzeko argudio bat zuen Platonek. Letra idatzia bigarren mailako ezagutza bat zela, mailegatua. Hala ere, azkenean paradoxikoki, letra idatziari esker jaso ahal izan dugu iraganaren memoria. Eta historiak erakutsi digu zein garrantzitsuak diren liburuak. Bai zuzen ere, erreak. Izateko erreak agintari batzuek erre nahi izateraino bezain garrantzitsuak. Eta igual bukatzeko, baneukan justu egun hauetan kasualidadez topatuko dut hemen. Irakurtzen ari nintzen Tolkienen literaturari buruzko azterketa bat, eta momentu batean, aipatzen da, topatuko dut, nonbait zehatzago izateko. Badagolako, ezagik goratzen dezuten, Polifemorekin topo egiten duenean, Ulisesek badago gauza deigarri bat, eta da, Polifemok eskatzen dionean bere izena esateko Ulisesek ez du bere benetako izena esaten. Esaten du inorez dela, inorez. Eta gero noski, begian zauria egiten dionean, eta Polifemo gainerako ziklopen laguntza eskatzen ari denean, eta garrasika duenean,
burla moduan edo ironia moduan esaten du inorezek egin diola minori, inorezen atzetik dabilela. Eta beti iruditu zaitegarria zergatik ez du beste izen bat asmatzen, zergatik esaten duen hori, ez? Eta laron topatu dudan Snorri Sturlusonen eda dira, bizka tradizio nordiko eta islandiarren oinarritutako kontuak, eta hor momentu batean esaten du berez sorte txarrekoa zela herensuge bati bere benetako izena esatea. Badago pasarte bat, hainbeste horrin artean hemen neukan, baina ez da izasiko bila, baina bai esaten duela personai batek hilzorian ja jartzen du eresugea, eta eresugea galdezkari zaio, nortzara, eta bera behin eta berri saiesten du norden esatea. Eta antza denez, badagoelako, garai hartan susmoa zegoen, madarikazio bat zegoela. Eta beraz, eresuge batek zure benetako izena oskatzen bazuen, zuri eta zure ondorengoei madarikazio luze bat etorriko zitzaizun gainera. Eta ez dakiz zergatik etorri zait bagian, Homeroren kasuan edo antzinako greziar tradizioan ere antzeko zerbait gertatuko zela, eta Polifemo behar bada herensuge bat izatetik gertu xamar egon ziteken personai bat zela, eta kaso horregatik Ulisesek ez ziola beretako izena izaten. Baina, kasu honetan ere, beste ironia bat, esan ezarren azkenean berdin da. Ze Poseidonen ira pizten du Ulisesen ekintzak, eta madarikazioa gainera datorkio. Eta madarikazio hori, denodakigun bezala da, itzulerako bidaia 10 urtez luzatzea. Beraz, nolabait, ez zitzaion ondatera bere izena eskutatzeko jokaldi hori, baina agian tradizio beretik edaten dute, batzuek ere sugeak dauzkate nolabait oinarrian, eta agian antzinako Grezia tradizioan bestelako izaki magiko edo miragarriak. Ez dakite galderari dezuten edo... Gainek. Galdera ugari, zuk emandako ikuspegi zabalarengatik, ez? Baina Iliada eta Odisea hartzen baditugu kontraesan nagusia, nik esango nuke Virgilion daola, Eneidan, adibidez. Erabil politiko hori abertzaletasuna eta heroismoa sustatzeko erromatarrak berrak erabilia izan zen. Baina gero, Odisea ez, Simon Weil aipatu edezu. Simon Weilen arabera, gerrate irautzailea bi alderriak galtzen zuten. Orduan, Odiseara junten zen, ez? Eta gero, Carlos García Kuala hartzen badezu, beraren arabera, Greziaren barrenan ahoz hori umei transmititzen bazen, zen batez ere greziarrek damutzen zirelakoa. Troian egindako basakeriaz damutzen zirelako. Eta parez pare jartzen zutela Iliada eta Odisea errukia nabarmentzeko. Eta hor dago koska, ez? Zuk esan bezala. Alejandro Magnok lirismoa, heroismoa nahizun ikusi, beste batzuk errukia ikuste dute. Eta gerratearen basakeria, ez? Hor dago, kontraesana eta dialektika, Iliada eta Odisearen arteko dialektika. Zorionak, beste gabe, komentario hutsa zen. Virgiliok bietatik edantzuen, Eneidaren lehenbiziko atalak Odiseikoa dira, eta gero ja Iliadaren antzekoa bihurtzen dira, ez? Eta egia esan, niri ezagite aitortu beharri dago, ni Odisea zaleagoa naiz, ez? Baina tradizio esaguroket anglosaxoniarrean eta bar, Iliadak beti izan du nolabaiteko alako preeminentzia bat, ez? Eta, ezagite, niri iruditzen zaite esandakoa, ez? Momentu hunkigarriak eta momentu handiak eta bereziak eta humanoagoak nik uste Odisean daudela, ez? Eta niri pieza bateko eraiak gustatzen zaizkit, baina berean hurbilago sentitzen naiz Ulisesen gandik, ez? Eta metafora, Ulisesen itzulerak
Ulisesen itzulera asko aberazgarriago iruditzen zait metafora eta iruditeri aldetik Iliada baino, ez? Baina, bueno, hori gusto kontuare bada, Galdera gehiago badaude? Bai, nik ere ikusten dut asko ze gertuago Odiseo heroi bezala Iliadako heroiak baino. Batez ere hilgarritasunagatik eta... Baita, gero ez dezagunaztu... Baina besteak zian erdi jainkoak, gainera, ez? Baita, gero ez dezagunaztu, Ulisesi kalipso bilezkortasuna eskaintzen diola. Ogi geu artean dagoenean esaten dio geratu nirekin eta ilezkor izango zara. Eta Ulisesek uko egiten dio horri. Eta uko egiten dio, ez zaigoen garbi geratzen, emaztearen gara itzultzeko, batzuetan gehiago da, baten du itakara itzuli nahi duela, sorterrira handago bere, zekero esan dakoa, gero zirtzerekin oheratzen da, alde horretatik ez du fideltasun arazo handiegirik. Baina, kontxo, eskaintzen baizute, ilezkorra izatea jainkosa baten ondoan bizita, edo etxera lurtar batekin itzultzea, ba, bueno, etakin dolango litzateke inkesta, baina segurora ez litzateke garbi egongo, ez? Eta Ulisesek oso garbi dauka etxera itzuli nahi duela, ez? Eta, bueno, neri hori abiez egiten zait oso digarria, ez? Olako eskaintza bat, batez ere gaur egongo munduan, estrapolatzen badugu, adiruela importanteago dela garrantzia, diru asko dutenak betirako bizitzaren aldeko ikerketan ari dira dirua gastatzen, eta bar, eta bueno, humanoa iruditzen zait Ulisesek esatea ez behitu, nik uko egiten diot ilezkortasunari, ez naiz perfektua, hankasartu ditut, baina utzi da zu etxera itzultzen, ez? Iruditzen zait, asko zurbilago sentitzen dut, ez? Bere, esan dakoa, izan gabe eroi perfektu ez da eredugarri bat, ez? Baina ez zuzen ere behar bada horregatik, ez? Nik uste hurbilago degula, ez? Kontraesan horiek ditulako, eta gauza batzutan bat egiten dezu erarekin, eta beste batzutan esaten zu, jo, ze alproja, ze nola jokatzen du hemen, ez? Baina, ez dakit literaturan zenbat dauden ilezkortasunari uko egin dioterak, baina zenbatzen hasiko bagina asko ez litzaizkibukaterako. Kontrakoa, normalean fikzioan beti ilezkortasuna bilatu nahi du, ez? Norbait, jendeak ilezkortasuna bilatu nahi du, eta, bueno, Ulisesek uko egiten dio, ez? Eta aldiz, Akilesek ilezkortasunaren aldeko apustua egin du, eta Odisean, iradokitzen diguna Homerok da, damututa dagoela, ez? Eta beraz hobedala etxean bizitzea, maitatua izatea, eta ez hainbeste gerlari handi eta... Hor badaude, ez? Ere, bueno, zehar bideak, gurutza bideak eta erresonantzia deigarriak. Gainera, badiru gerrara joateko gogo handirik ez duela, ez? Bueno, de hecho, badago tradizio bat, Akiles bera ere, amak bidaltzen du eta emakumez mozorrotzen da, eta lehenbiziko izumisoak Akiles eta Ulises dira. Dela gatza ere iten, ez? Eta Ulisesek, badago tradizio bat, esaten duena, bere bila etorri zenean Palamedez, jarri zuela semea hor erdian, eta hasi zela gatza landatzen, pixat, burutik eginda zegoenaren itxurak egiteko eta besteak bere alarra antzeman zion eta seme hartu eta jarri zion goldearen erdian eta geratu itzan Ulises, ez? Beraz, bueno, badaude bestelako tradizioak ere, ez? Tradizioiek ez daude jasoak Iliadan eta Odisean, baina beste tradizio batzuen bidez agertzen dira, bai. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, zorionak, eta beste gauza bat nik inoiz erreparatu ez diodana, zera da, zenbat emakumeek parte duten Odisean. Eta izan da niretzat egia da, eske nahi inoiz horretaz erreparatu. Bai, parte hartu eta garrantziarekin, eta personaje propioarekin. Zirtze da personaje bat, bueno, askea erdi sorgina, erdi ez dakizer, baina Nausika berriz beste perfil bada, Penelope pazientziarekin lotua dago, Kalipso jainkose ilezkor zea bada, esan profil oso ezberdinetakoak. Ez dira, nolabait, senarraren mendera dauden emakume mota, baizik eta horregatik ez da ere burugabekeria pentsatzea esku femeninoren bat ere batez ere kontuan izan da Kristorreko 8. mendean idatzita gola esku femeninoren bat ere bazegola. Ez du zerikusirik Iliadarekin. Inoiz ez diot horri erreparatu, eskerrik asko. Dena den, Kassandra da Iliadan, ez agertzen. Bai, momentu hor batean, bai. Asko gustatu zait pertsonai hori, baina... Eta Tiresias ere agertzen da Odisean, eta, bueno, en fin.
oso interesgarria. Azken batean idealismo alemaniarra 19. mendean uko egiten bazion Homero existitzen zela, egun esan genezake Homero bera existitu egin zela, dauden aztarnekin edo zuk. Ez dago... Zein da zure iritzia? Ez dago, itxua zelan ez dakigu, hor badago kontu zea bat, fonetiko bat, badago ere, ez eta aipatu baina, bueno, berez ez dago ezer. Dena da espekulazioa. Gertatzen dena da, tradizioagatik pasazan sortzaile bikain bat bezala. Bueno, Shakespearen inguruan ere badaude egon dira zenbait zalantza, baina bueno, ez da ere guztiz frogatu. Eta ez da, gertatzen da, claro, idealismoarentzat Homero bezalako gailur bat horreukitzetik, atzetik etortzea Milman Parry bezalako bat, eta esatea ez, alfabetatu gabeko norbait ere izan ziteken, edo pertsona bat baino gehiago, claro, kolpea zan, ez? Idealizatuta zuten egile baten kasua jartzen bagara, bueno, kolpe bat zen, ez? Nik uste dut, gainera, ikusita zenbat tradizio ezberdin gurutzatzen diren hor, segurona, agian pertsona bat edo gehiago izan zitezken, edo behintzat, agian batek egin zuen antelaketa lana, baina hor badaude tradizio ezberdinetako testuak, ez? Eta beraz, ez nioke hainbeste garrantzi emango Homero, bueno, Homero bezala pasada eta testuak hor dazkagu, eta bueno, froga argiagorik etorri bitartean, ontzat jo beharko dugu, ez? Homero izan zela. Ariz, beste gauzatxo bat. Nik uste nun Aedoek bakarrikan abesten zutela. Hori da. Eta Rapsodek jotzen zuten tresna bat. Makuluarekin markatzen zutela ritmoa, bai. Nik uste nuen zeukatela musika tresna bat. Aedoek rezitatu egiten zuten, eta Rapsodek badirudi prosodia markatzen hori da. Bale, eskerrik asko. Bueno, itzultzeak beldurra emate izuela igual, orain etxera itzultzeak baduela bere komponente arriskutsu hori, baina ez dakit, igual hemen... Ez dakit, galdera gehiago... Galdera... Kaimekoek esan digute inkesta bat dagoela, eta hemen arraskatzen badezute erantzuteko inkestari jun baino lehen, eta han badago kutxa bat eta bertan sartu. Komentario gehiago edo galdera gehiago? Neri asko gustatu zait. Eta hasiera etxearena eta nora itzuli eta hori nola hasi zean asko gustatu zait. Metafora horrekin eta... Mila esker. Bai, bakarrik ez da asko atxatu eta nik uste, euskarara itzulitako odisea hau, oso irakurtzeko atsegina da, eta kriston lana da egina, eta batemateko handikan irakurriz badin badu, benetan gomendatzen dut. Bai, gero, ez eta aipatu, baina igual hori, lotxagatik editoreare baraitzen aldetik, propaganda egiten nahi naizelako, baina bai esan behar dela, Matias Mujigaren itzulpena neurtitzetan egin da dagoela, 8-7 eta hori, nik uste naharmendin bar dela, ez dara itzulpen soil bat, baizik eta da itzulpen, are zailago bat, ez? Ja, bere zaila badakartzea, bare zailagoa, oendikan hori, ez? Poesiako moldeak ematea, ez? Bai. Izan zitzegen zaintasuna, baina gero emaitza oso... Emaitza izan zitzegen oso zaila irakurtzeko, eta oso... Baina nik uste, hori zailtasuna ikusten da, baina gero irakurtzerakoan oso atsegina da, ez? Eta, hor da hon ere ustez meritua zailtasunean noski baietz, baina gero, hori jasotzen dezunean, oso gustora irakurtzen dara, ez? Ez da igabe. Eta badezute asmoa Iliada argitaratzeko? Asmoa bai, baina ez dakit Matiasek oraingoz asmoan dirik ez zu, saiatu gila konbentzitzen, da azia jarri genuen, ikusiko dugu. Zenba denbora pasadu? A ber, egia da ziren etorri zitzaigula antologia batekin. Eta uste guk asmatu genuela burua jartzen. Bekarri zegoena esan Jontxo,
gustorateako genuke, baina ezin diguzu ekarri osorik, ez, ateratzekotan, eta, bueno, kointzidentzia, izarrak jartzen dira batzutan zure alde, eta kasu honetan, Matiasek erretiro hartu zuen, eta erretiro hartuta denbora euki alizatzuen, eta horretara jarri zen, ez? Eta behin horretara jarrita, nik esan nion, errexena, zailena egin duela, dala ja tonua eta hizkuntza topatzea. Behin hori topatuta, sekulako lana deilia daitzutzea, baina, bueno, hori topatzea ez da gutxi. Ez da gutxi, gero, berak uste lortu dena da, eta hitzaurrean ere aipatzen du, ez? Nola itzuli olako testu bat, oreka bilatuz, ez? Alegia, arkaikotasunara jotzen badezu, testua zaila gertaiteke. Baina ere beran, arkaikotasun guztiak kendu eta oso moderno jartzen badezu, ez da odisea, ez? Orduan nik uste berak asmatu duela erabat, mantentzen duelako nolabait, oihartzun arkaiko bat badu, baina irakurtzerakoan oso gaurkoa da ere, ez? Oso malgua da, ez? Bai. Hitzaurrean ere esaten du, bere garaian ere arkaikotasun puntu bat ere bazuela hizkuntza. Bai, hizkuntza artifiziala za. Garaiko greziarren egunerokotasun hizkuntza baizik eta bazala nola baiteko zaharkitua edo, ezta? Orduan horre efektu hori bilatu behar du itzultzaileak. Oso zaila da, baina nik uste nahi ondo lortzen duela. Bai, hori egia da, bai. Bueno, eskerrik asko etortzeagatik eta eskerrik asko. Zuei, bai. Aditz. Bueno.